Lizar Irazuzta naiz, Barandiaran Lizeoko eta Zurriola ikastolako lanbide heziketako koordinatzailea. Kiroletako lanbide heziketarekin daramagu azken 18 urteak daramagu honetan, eta goi mailako kiroletako heziketa zikloa da ematen duguna. Gure ikasleak izaten dira gero kiroldegitara joaten geranean aurkitzen ditugun monitoreak. Horretarako prestatzen ditugu, bai igeriketa ikastaroetan, edo pilatesen dela, edo mantentze gimnasian, edo izan daitezke ere eskola kiroleko koordinatzaileak, haurren monitoreak, klubetako entrenatzaileak. Kirol arloan garatzen den hezkuntza ez arautua, ez dira ikastetxetako soinketa irakasleak. Baina beste guztiak gure ikasleak dira. Zikloa aukeratu nuen, kirola gusten zitzaidalako eta batxilergoa eta ondoren deskantsu bat antzeko bat behar nuelako eta gusten zitzaidanez ere aukerak irekitzen dizkit eta hemen nago. Beti nahi izan dut etorkizunean kirol munduan ibili eta ikastolan edo beti genuen hizkuntza edo matematika da hori ez ziten gehiegi tiratzen eta orduan beti irakasleria izaten nion kirol mundutik edo nahi nula joan da mentxe. Gure egunerokoa oso erresa da, 8etan hasten gara klasetan eta bloke teorikoago bat edo egiten dugu 3 orduko iraupena duena. Bertan ikasgai desberdina daude, biologia adibidez nik ematen dutena, biologia, didaktika, eta gero 11:30etan kiroldegira etortzen gera, eta bloke praktikoagoa edo egiten dugu. Kirolak egiten ditugu eta oraintxe bertan gaude talde kiroletan. Gure monitoreak formatzen ditugu, aisialdi horretan, edo igerian irakats ditzaien aurrei, edo bestela helduen kasuan ere, gaur egun dauden tendentzia berrekin, aquafitness, sorospenerako ere entrenatzen ditugu, gero itsasoan eta piztinetan sorosle izan daitezen. Ez dira igerian ikasten ari. Igerian irakasteko bitartekoak jasotzen ari dira. Garrantzi handia ematen diogu fitnessari. Gaur egun kiroldegietan lanerako beharra handiena horretan dagoelako. Orduan fitness arloan hasiko gera, kursoa hasiera hasten dugu mantentze gimnasiarekin edo estiramentuak nola landu, gero pasatzen gera aerobika ikastera, aerobik, step, gaur egun iristen diren tendentzia berriak ikaslei irakasten ahalegintzen gera. Azkenean lanbide heziketa da eta nahi ditugu prestatu gure ikasleak lanerako. Orduan ikusi behar dugu merkatuan zer dagoen eta ze eskaera dagoen eta saiatzen gara ekintza horiek eskaintzen eta bintzat ikusi ditzaten, berrienak diran ekintza horiek eta. Pixka bat aldatu den tendentzia da, geroz eta gehiago egiten dute gure ikasleek zikloa bukatu eta ikasten jarraitu baita ere. Edo ikasten jarraitzen dute orduren bat lan eginez. Egian praktikak egin dituzten kiroldegian eskaini dizkiote ordutxo batzuk, eta bada modu bat mundu horretan sartzeko, baina aldi berean jarraitzen dute beste zerbait ikasten, edo beste modulo bat, edo beste karrera bat. Eta orain nik uste ikaslegoaren gehiengoak hori ikasten jarraitzen duela. Nik egin behar ditut azterketa espezifiko batzuk, selektibitatekoak, eta graduarekin egiten den gehiketa edo 14tik nota ateratzen da, eta orduan, hau da bide bat bezala egiteko unibertsitatea. Honegin, nahi dut gero unibertsitatera jun, fisioterapia edo ikastera. Gure formakuntzak 2000 ordu ditu, goi mailako formakuntza guztiek bezala lanbide heziketan. Orduan 2000 ordu horietariko 360 formakuntza praktikoa da eskolaz kanpo. Orduan,
ikasle hauek ja lehenengo mailan eskola kirolean daude. Nik Zurriola ikastolan egiten ditut praktikak, laugarren mailako aurren monitorea naiz eskola kirolean, eta bai nabaritzen dutela arlo horretan askoz landuago nagoela. Prestatuago, azkenan hemen ematen ditugun gauzak gero bizitzan baliagarria direlako. Ematen dizkigute saioak gutxi gorabehera prestatuta, baina aurrak dira eta azkenean bai atera daitezkeela bai toki batetik, bestetik, zuri egoera batean edo bestean jarri. Azkenean hemen erakusten dizute ere egoera horiek eramaten era batera edo bestean.